Horren eziko gara nork. Gogoratu, hau oso importantea dela, jakiteko zein den objektua eta zein den subjektua. Horrezagatik importantea da ikastea. Nork. Jakiteko zein den objektua eta subjektua. Hori korapitsua da normalean zuek eta haiek. Baina konturatu eta trukoa ikasiko ditugu hori jakiteko. Noiz erabiltzen da alera, hori badakigu, ezta? Gauza gertagarriak direnean, baimenak, eskaerak eta proposamenak egiteko, gauza probable bat bada, aukera fisiko bada, orduan komunera jo naiteke, eta almen eventuala, erronka bat bada. Hori egin dezaket. Azalpena, nork bat daukagu, ezta? Orduan, indikatiboari esa, orduan, kendu behar diogu indikatiboari indikatibo marka, adibidez nor kasuan da u, adibidez dut, nuen, eta ipini behar dugu esa. Eta ke, hau da alerako marka. Eta hipotetikoan, hirugarren pertsona aldatu ZL. Esa astu hori. Mendokagu horren aldia, ezta? Hau da nor, eta goratu nork goratzeko, izan aditzaren eredua hartuko dugu. Hemen dago naiz, orduzatik da na, aiz, da, hemen dago de ez da, hemen hori da gehitzeko, eta hauek gu, zuek eta haiek pluralak dira. Egoratu, zu, gu, zuek eta haiek pluralak diren. Eta horrezagatik plurala markatzeko, hau da pluralizalia, ez da, ite. Sake da, alerako marka, eta kontuz, nor kasuan, ke hau erdian ipintzen da. Beste taula guztietan agertuko da atzean, baina hemen nork erdian. Eta hauek dira desberdintzeko zuek, ezta? Haiek. Eta hauek dira nor kasua. Horrezagatik, adibidez, nik zuk bada, nik zu bada, mendokago, ezta? Zaitzaket, nik zu. Eta zuek gu bada, gaitza beharrik izango dut. Orduan, hemen daukagu, ezta? Zuek gu bada, nor denez, gaitzake zue. Orduan, baina aldrebez, guk zuek bada, orduan, guk da subjektua. Eta zuek, objektua. Orduan, zaitzakete gu. Eta horretarako erabiltzen da hau, ez da, desberdintzeko zu eta zuek. Guk zu, zaitzake gu, eta guk zuek, zaitzakete gu. Bai? Orduan, gogoratu, horren aldian, hau gogoratu, nor aditza, izan aditza, naiz, aiz, da, gara, sara, sarete dira. Eta gogoratu, ga, sa. Eta de hauek pluralak direla gogoratu. Eta markatzeko hori pintzen dira ite. Gero, sake, pintzen da. Eta gero, te hau da desberdintzeko zu eta zuek. Hemen ez da ipintzen desberdintzeko ura eta haiek. Hemen dago ezritasuna. Hemen da de eta hemen da dit. Orduan, okeratzeko ez da okerarik. Baina, zu eta zuek bai. Horrezagatik konturatu da. Nork. Orduan, honekin ikusiko dugu lehen aldian. Lehen aldian importantena da. Hirugarren pertsona ez da normala agertzen hemen, taula batean. Badirudi irregularra dela, baina ez da inergularra. Zergatik, guk badakigu, hau ez da, hau lehen aldian, hau da, nezakeen, baina hori da, nondik ateratzen da hau, da, nuen, kentzen da, u hori da al indikatibo marka, eta ipintzen da alerako marka. Ezake,
ezake. Orduan, nuen, nezake. Eta lehenaldia denez, nezakeen. Plurala bada, pues, nituen, nintzakeen. Hau, hemen agertzen da plurala, ez da? Horrezagatik ipintzen da normalean, zake dela, eta ez ezake. Eta hemen daukagu, nezakeen, zezakeen, zergatik zezakeen. Hau da, zuen, kentzen da, u marka, eta ipintzen da, ezake, zezakeen. Genuen, genezaken. Zenuen, zenezaken. Eta hemen, zenuten, zenezaketen. Eta zuten, kentzen da u, pintzen da ezakete. Plurala, nintzakeen, itzakeen, zitzakeen, genitzakeen, zenitzakeen, zenitzaketen, eta zitzaketen. Eta taula, berriro hau gogoratzeko, gogoratu, nintzen. Vale? Nintzen. Eta horrezagatik, eta zake erdian, hau erdian egon behar da, eta hemen dago nor. Orduan, guk zu bada, zu, zintzake, eta orain guk, gu, eta lehen aldia denez, ene. Zintzake gun. Gu, zu. Guk, zu. Guk, zuek, zintzakete gun. Zuek, gu, zuek da nork. Orduan, gintzake zuen. Orduan, hau da desberdintzeko zu eta zuek. Orduan, importantena da, ja dakitea, noiz den nork eta noiz den nor. Eta gogoratu. Bakarrik, okertzeko posibilitatea da zuek eta haiek. Zuek eta haiek agertzen bada, K bat agertzen da. Orduan ez dakigu zein den, ezta? Edo guk, edo zuek. Orduan, baina gero agertzen bada guk, edo zuk, edo nik. Bale? Horiek dira sujetoa. Eta horregatik joaten dira atzean. Eta hipotetiko eran, badaukagu gauza bera, kentzen da lehenaldiko marka, ja ez da nezakeen, baizik eta nezake, eta beti bezala ZL bihurtzen da. Eta horregatzen da lezake. Genezake, zenezake, zenezakete eta lezakete. Eta hemen gauza bera. Gauza bera gatzen da. Kentzen da hemen en hori. Eta hemen agertzen da berriro te. Eta orduan berriro, ez da? Guk, zu, zintzake gu. Guk, zu, zintzake gu. Baina, zuk, gu, gintzake zu. Eta horrein, egin behar duzuena da, aditza.com jun, eta ariketak egin. Baina importantena, ez ikasi buruz, ulertu. Hemen, ulertzeko hipotetikoa. Bueno, hemen ez da agertzen lehenaldian, horregatik ez da agertzen. Hemen oso importantea da hau erdian. Zuek agertzen bada, T hori erdian dago. Vale? Bai? Hemen, hipotetikoa denean, jakin behar dugu ZL bihurtzen dela, orduan lezake eta lezakete. Eta bukatzeko taula osoa. Hemen daukagu, ezta? Orduan, hemen daukagu nor aditza lehenaldian, hemen lehenaldian, hemen orainaldian, eta hemen hipotetikoa. Zer egin behar dugu? Konturatu. Hau jakiteko, hau da nor indikatibo eran, baina ja ez da, hemen ez dago u bat, baizik eta zake. Orduan, importantena ikasi egin behar duzue nor indikatibo eran, nor lehenaldian. Eta gero, besteak etorriko dira programari gabe. Pues venga, suerte on.